Bueno, egun ondan hoi, eta eskarrik asko gaurko egunean bartaratzearren, gaurko osoko bilguragaz hasiko gara. Lehenengoko puntue, 2025ko apirilaren 30ko osoko bilkuraren akta onartzea. Batek badeko zeo zer esaterik? Ez. Bigarrena, 2025ko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren 20. artikuluaren aldaketari diru laguntza izendunak, 2025ko transferentze eta diru laguntza arrunten eranzkinari eta Amorebita Etxanoko udalaren diru laguntzen plan estrategikoari hasierako onespena ematea. Larra auzo elkartea. Miren mesedez? Bai, kaixo, egunon. Bueno, hau antolakuntza batzordean jorratu genuen, dago udaleko kultura eta kirol teknikariaren proposamena, Larra auzo elkarteak, 2024an ere bertako jaiak antolatzeko erakutsi eta frogatu zuen borondatearen alde egiteko, eta 2025an ere eskatu dute azpiegitura eta prestakuntza laguntzez gain diru laguntza ere esleitzea. Eta eskatzen dana da 2.500 euroko diru laguntza izenduna ematea. Hortarako dago kontu hartzailetzaren txostena eta bertan esaten da bai aurrekontuko diru laguntzen izendunen atalean ez dela zehazten eta bertan sartu behar dela. Gainea aurrekontu partidatan igo behar dan zenbateko hori kreditu gehigarri modalitate moduan eta baitare 2025ko diru laguntzen plan estrategikoa ere egokitu behar dela. Hau, esan bezala, antolakuntza batzordean jorratu genuen eta bertan aho batez onartu zen. Ander? Puntu honetan, egunon guzti hori, lehenengo eta behin. Bigarren puntua eta hirugarren puntua ados egon gora, azkenen zer ikusia deki, bata dala Larra eta bestea da Bernaren jai batzordeari, nahiz eta Bernakoa bideratu egokitzepenerako, ezta? Eurek erabiltzen daben lokalaren egokitzepenerako. Biek ikusten dugu beharrezkoak eta baita bat eta bestea antzerakoak direlako, onartu egingo dugu. Asko, Ander. Hirugarren puntu Andarrek esan daben moduen, da oso antzerakoa, 2025ko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren 20. artikuluaren aldaketari, 2025ko transferentze eta diru laguntza arrunten eranzkinari eta Amorebita Etxanoko udalaren diru laguntzen plan estrategikoari hasierako onespena ematea. Bernako jai batzordea. Miren, azaltzezu mesez? Bai, hemen ere agertzen da udaleko kultura eta kirol teknikariaren proposamena, Bernako jai batzordearen elkarteari San Miguel Baselizaren egoera baldintza egokieta mantentzeko lanak burutu alizateko diru laguntza esleitza izango litzateke. Kasu honetan dia 2008-9,30 euroko diru laguntza eta aurreko puntuarekin desberdintasuna izango litzateke Bernako jai batzordeak jada badaukala bestelako diru laguntza bat jaietarako, eta kasu honetan izango litzateke bigarren diru laguntza bat eukitzea espezifikoki 2008-9,30 eurokoa konkretuki, beste arlo honetarako. Eta batzordean ere onartua izan zen, hau batez. Bale. Laugarren puntua. Aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea. Kreditu gehigarria, hirugarren espedientea eta egonkortasuna txostena. Miren, mesedez. Hemen ere alkatetzako proposamena jaso zen 2025ko ekitaldiko aurrekontua aldatzeko eskatuz, daude bigarren, laugarren eta zigarren kapitulorako proposamen desberdinak, horietan laugarren kapituluan dijuaz leheno komentatu ditugun bi puntu horiek, eta guztira izango litzateke ia 740.000 euro. Eta plantamentua da 2024ko aurrekontuaren likidazioaren ondoriozko gasturretarako diruzentzako gerakina erabiltzea. Daude partida desberdinak, dago Boroako depositoa eta sanementua, makinaria desberdinak, lehenoko diru laguntzak, denetikan zerrenda espezifikoa hor pasatzen. Eta onartu zen hau baita ere bat. Eskerrik asko.
A ber, saiatuko naz, larbur biltzen puntu honetan, osoko bilkura honetara etorri diren hainbat eta hainbat puntu. Eta batez ere aurrekontuarekin zerikusi handia dekielako. Zein da udaletzeko aurrekontu baten xedea? Udal aurrekontuan erakundeak ekitaldian zehar egingo dituen gastu eta sarreren aurreikuspena jasotzea. Hau da, zertan gastatzen dan, gastatzen dena eta gastu hori nora finantzatzen dan erakusten dau. Eta zer dakagu puntu honetan? Aurrekontu baten aldaketa, baina ez da puntu bakarra izango. Berdin, 5. puntuan. Berdin, 11, 12 eta 13 puntuak. Orduan, hemen, labur bilduko dut, puntu bakoitzean zehazten dana. Honetan, aurrekontuen aldaketa bada. Aurrekontu baten aldaketa. Zenbatekoa, mirenek ondo esan duen moduen, 740.000 euro. Gastuetan, joango dire, 225.000 euro ia, eta inbertziniotaran bideratuko die beste 508.000 euro. Eta zertan gastatuko da hori? Ikerketetan, 220.000 euro. Ikerketak. Jarduera soziokulturalak ia beste 160.000 euro. Eta bide konponketak beharrezkoa direnak, eta hori onartzen dugu, gauza bat apurtzen danean berehala konpondu behar dalako, 1.000 euro. Guazen 5. puntura, aprobetxatuko dut, gero puntu jambarik. Hemen ja dago konpromisu kredituen, datorren urteko konpromisu kredituen espediente bat, ekarten da 5. puntuan. Zein da zera gehigarri hori? Datorren urtean, Carmen kalea urbanizatzeko beste 1.200.000 euro gorde beharko duguzelako. Guztira, datorren urterako Urgosoren urbanizazioa, Urgosoren amaiera, eta baita ere, esan duten moduen, Carmen kaleko urbanizaziorako, gorde behar dugu ja, dagoeneko konpromituta eukingo duguz 3.600.000 euro. Gero guazen, hori da, onartu behar dugunak osoko bilkura honetan. Baina dauz beste 3 dekretu. Beste 3 dekretu, 11., 12. eta 13. 11. dino, kreditu gaikuntza, espedientea onartu zen alkateren dekretu bidez. Arkalesen ikerketa bat egiteko beste 9.000 euro. 12. puntuan, esango dau, eta esango dozuek eta miren ondo azalduko dau, egonkortasun txostenari berri ematea, kreditu gehigarrien espedientea onartzea, 1.116.000 euro. Non, gastuetan, 1.116.000 euro hoietan, gastuetan joango dire 878.000 euro, jardura soziokulturaletan 624.000 euro, eta ikerketetan 127.000 euro. Hori da la hostia. Hori da, bueno. Eta 13. dekretuan, gero, miren berri emongo duen 13. dekretuan, alkateren dekretuaren egonkortasun txostenari berri emongo da, eta dekretu honen bidez, kretu gerakinak 12.000 euro gastatuko dira. Guztira, nik esan doten puntu guztian batuketa eginaz, gaur, 1.780.000 euro aldatuko dira. Dekretu eta onarpen bidez. Eta nondik urtengo da diru hori? Udalak dekon soberagandik. Baina soberagandik, 9.000.000 eurotatik pasatuko da momentu honetan, txostenetan oso ondo adierazten danez, geldituko jaku 3.300.000
euro. Gehi, esan duten moduen, datorren urteko 1.100.000 euroko kreditu konpromisoari. Zer ikusten dugu hemen? Planifikazio falta. Aurrekontuan sinesgarritasuna galtzea. Dakar aldaketa guzti hauek. Eta hemen desberdindu behar duguz, bapatean gertatutakoak, hemen ez toz aipatu, aurreko plenoetan onartutakoak eta gertatu izan direlako ezbeharrak, eta horrek konpondu egin behar dira argi dau. Eta konpoketa egin behar dira. Beha hemen dago planifikazio falta izugarri bat. Orduan, puntu hauetan, EH Bilduk ezetza boskatuko dau, emon dugun argudioatik. Eta beste gauza bat. Bata da, segarren puntuan fakturak, bata da sinesgarritasun, planifikazio falta, baina morosoak ez gara izan behar, eta seigarren puntua baietza esango dugu fakturei. Miren, azaldu aldotzezu, mesedez? Bai, bueno, Ander gauzatxo bat, alde batetik esatezu planifikazio falta batzutan gertatzen da, eta esan dezun bezala, zuloak daude edo etxean garbigailu bat puskatzen zaigu, eta aurrezkietatik jo behar dugu. Eta aurrezkiak daude, ez dakizu zenbat izango dituzun, eta askotan, egin behar dituzun etxean, erosi behar dituzun gauza batzuk, edo garbigailua aldatzea tokatzen danean, igual ikusten duzu aurrena zenbat geratu zaizun hori aldatu ahal izateko, bale? Eta gero, badaude beste partida batzuk, eta ez ditzagun nahastu, adibidez arkalazekoa, zuk diru laguntzak eskatu ditzakezu, ez dakizu eukiko dituzun edo ez, eta partida hoiek, naiz eta zuk euki aurrikusita zerbait egitea, diru laguntzak baldin badaude hoiek gehitzen dituzu eta egin iten dituzu, eta hoiek ezin dira aurrikusi, bale? Nik horretzeko nuke, daudela gauza asko, ezin dianak aurrikusi eta ondoren egin behar izaten dianak. Ados, mire, ados. Ez beharrak eta horrik, eta gure partetik ez dozu esekula bez inungo arazeurik eukiko. Ez beharrei aurre egiteko. Baina botadu asko puruak jardura soziokulturala zenbat. Jardura soziokulturala guk komentatu genduen aurrekontuan tratatu ibili ginenean urrian eta azaroan bueltan. Urton, igez bez, jardura soziokulturaletan dirutza joan zan. Eta hori, berez, gure ustetan planifikazio falta izugarria da. Eta beste bada 10 ikerketak. Baina ez dugu pentsatuten ja dagoeneko datorren urterako zeintzu diren egin behar diren ikerketak edo bentsatu dala hau norantza joan behar duen hainbet arloatan? Emoten du ezetz. Bapatean, kreditu aldaketak dagoz, etengabe. Eta ez diz izango azkenak, Kusiko duguz, urrengo soko bilkuretan. Hori da, gure hemen planifikazio falta izugarri badago. Ez, nik esango nukena da, ikerketak zuk euki ditzakezu buruan zeintzuk egin nahi dituzun, baina ez bali madakizu eukiko dezun dirua edo ez, eta ezakizu zenbat geratuko zaizun gerakina, zuk lehen esten dituzu batzuk eta besteak. Eta ondoren daukazunean, gerakina, zuk badakizunean aurreko urtean zenbat lortu dezun eukitzea, orduan igual beste batzuk aurreatu ditzakezu. Baina, hobeda eukitzea ikerketak eta prest, ondoren ja inbertsioak eta egin izateko. Eskerrik asko, miren. Duko du. Seigarren puntura joko du. Bosgarrena aparkatu. Aurrekontu aldaketa hasiera baten onartzea. Konpromiso kredituen lehenengoko espedientea. Miren, mesedez? Bale, hemen dihua, handirrek pixka bat aurreratu du, baina, alkatentzaren providentzia badago, konbenio kalea eta San Pedro, San Miguel ardatzeko lanak egin ondoren, kontsideratzen dela Carmen kalea eraberritzeari ekitea, Zelaieta eta Herriko plaza arteko oinezkoen joan etorriari arintasuna emate aldera. Horra aurrikusten dana da, 2025ko ekitaldian 18.000 euro horiek
aurreko puntuan txertatu dira, baino 1.220.000 euroko inbertsioa beharko litzatekela baita ere 2026 ekitaldiari. Eta puntu honetan bozkatzen dana da, 2026ko ekitaldiari dagokion kreditu konpromisoa txertatzea aurtengo aurrekontuan. Eta horren aldatzea konpromiso kredituen taula. Ander? Aipamen bat bakarrik puntu honetan, ez da. Mantenduko dugu lehen esan dugun boska, ezetza, baina, bueno, gero guk emongo dugu Karmen kalea tratatzen dugunean, 9. puntuan uste dut izango dela, emongo dugu gure argudioak, eta, bueno, horretarako itxiko dugu argudiak eta nagusienak. Eskerrik asko, Ander. Seigarrena, itxitako ekitaldietako fakturak onartzea eta ordaintzea. Miren, mesedez? Hau puntu desberdina da, beste hilabetetan eta baitare etortzen kasuistika, da aurreko urteetako fakturak, behin ja ekitaldi hori izten danean, ezin dira onartu ordainketak, plenotikan pasagabe. Hori da kasuistika hontan, erlazio bat dago, eta guztira 2.500 eta 50,49 eurokoa da kasu honetan, eta hau batez onartu zen batzordean baitare. Alkatearen dekretua berrestea, 2026 urterako herriko jaieguna. Ez da, mesedez? Bai, egunon. Alkatearen dekretua berrestea da, eta, dekretu honetan esaten da, datorren urterako 2026ko, uztailaren 16 Karmengo Ama eguna izango dela jaieguna, eta uztailaren 31 Loiolako San Inazio eguna be jaieguna izango dela. Eskerrik. Zortzigarren puntua, Amorebieta Etxanoko lehenengoko interkulturalitate plana onartzea. Sonia, mesedez? Egunon, gaur espero dugu kulturartekotasun lehenengo plana onartzea gure artien. Azken urteetan, gure udalerrian beste toki batzuetan jaiotzen diren biztanle askoren bilakaera garrantzitsua izan da. Hori dela eta beharrezko ikusi dugu lehen kulturartekotasun plan bat egitea. Datozen urteetan ekintzak bultzatut eta biztanleria osoaren bizikidetza aberatsagoa eta udalarentzako kudeak eta printzipioak ezartzeko. Amorebieta Etxanon kultur aniztasuna gure aberastasun handienetako bat dela ulertzen dugu. Horregaitik 2025-2028 kulturarteko plana garatu dugu. Gure udalerria pertsona guztientzako leku aberatsgarriagoa, errespetuzkoagoa eta berdintasunezkoagoa izan dadin. Bakoitzaren jatorria edozein dela, eta planaren helburua da udalerri inklusiboagoa eraikitzea, elkar ulertzea sustatzea eta pertsona guztiak garatzeko moduko giroa sustatzea. Herritar guztiak prozesu honetan aktiboki parte hartzera gonbidatzen ditugu, kulturartekotasuna guztion artean eraikitzen den lana baita. Planaren esarpenean parte hartzera gonbidatu nahi ditugu Zornotzarrak. Elkarrekin, Arkalas, Amorebieta Etxano udalerri batuagoa eta anitzagoa eraiki dezagun. Eta hori. Egunon guztioi. Bai, plan hau guztiz beharrezkoa ikusten dugu, ezta? Eta planean esaten da moduan, tresna operatibo bat izango da, udalak bere funtzioa bete dezan, udalerriko herritarren zerbitzura eta zerbitzua emateko bokazioarekin jaioten da. Haien beharrei modu efikazean eta hurbilen erantzunez. Esparru bat ere, non inplikatutako eragile guztiek, hasierako topagune bat izango da ben, ezta? Lehen oinarri bat izan dezaten guztion artean ezagutza eta aitorpen espazioa sortzeko eta pizkanaka sinergia eta interakzio partekatua garatzeko. Hau planean esaten da. Eta gugu gizarte moduan gure arrakasta, jentearen harrera, laguntza, babesa
eta integrazioan ere era egoki baten zelan hartzen dugu zen horretan neurtzen da. Gaurko pausua garrantzitsua da, baina agian errezena, plana onartu. Eta paperean jartzen duena, paperak dan aguantatzen dau. Gure helburu izango da danon artean, hau betearaztea. Eta ez dezala geditu plan hau, paperetan beste plan batzuk onartu ditugu eta ez dira betetzen. Orduan, espero dezagun plan hau guztien artean betetzea era honean. Eta esan dozuen moduan, elkarlanerako esparru eder bat zabaltzen jaku. Eta EH Bildutik beti eukidozue gauza guztietarako eskua luzatuta. Zuek esaten dozuen moduen, hartu dozue hitz hori, ez da? Alkarrez eiteko. Baina alkarregaz gauzak eiteko danon laguntza onartu behar da. Eta espero dugu gure laguntza ere honetan onartzea. Beste batzutan ez bezala. Eta guk baietza emango dut plan honi. Baina importanteena izango da danon artean betearaztea. Eta hemen jarri diren 20 helburu horiek eta 20 ekintza horiek ahalik eta modu egokienean hartzea. Hori izango da gure arrakasta. Beste barik. Eskerrik asko itxaso. Guztiz adosugaz itxaso. Esker, Sonia. Alba, Alicia. Vale. Yo simplemente decir que me parece que era un plan muy necesario y es muy importante, que habrá que darle más continuidad y eso, lo que acaban de decir, es que ricasco. Ez dut, Bai, egun ondan hori. Gai hau lurraldeko batzordean aztertu zen eta EAJ eta SOEren botu kaso hartu zen. En este punto se aprobará definitivamente el estudio de detalle para la modificación de la envolvente máxima de la UEE de suelo urbano residencial casco. El objeto del presente estudio de detalle es la modificación de la envolvente máxima edificatoria definida por la modificación puntual de las normas subsidiarias de Morita Echano para la UEE. La alteración que se propone afecta a la altura de los elementos de la fachada para ocultación de las instalaciones, principalmente placas fotovoltaicas necesarias para el cumplimiento del Código Técnico de Edificación, sin alteración de otros parámetros urbanísticos como la edificabilidad o la ocupación. Se aprobó inicialmente en Junta de Gobierno el 14 de febrero del 25. Dentro del periodo de información pública no se han producido alegaciones. Tiene todos los informes favorables necesarios, por lo que corresponde a la aprobación definitiva. Eskerrik asko. eskerrik asko anart. Bai. Bueno, egikaletze unitate hau, anartze azaldu dau nondi norakoak, 2015an behin betiko onartu zen, Uztailako 15eko osoko bilkura baten. 23an behin-behineko zetasun azterketan behin-behinekoa onartu zen gobernu taldetik, eta gaur behin betikoa dakargu onera. Bale. 2022an aldaketa subsidiarioan onartu gendunean, parentesi bat, gaur aprobatuten danak egien bat ez dauka eragin haundirik onartu berdango, bada besteko eragin haundirik egikaratze unitate horretan. Orden guk horren maminan ez gara sartuko. Sartuko gara egikaratze unitate horretan ze kudeaketan egindan. Eta da, arau subsidiarioak aldaketa onartu gendunean 8.500 piko etxe bizit, metro karratu gainazeletik gora beste 2.000 metro karratu lurzorutik bera, egin zan balorazio bat. Udalari dagokiola 2 etxe bizitza, edo beren balioa, eta 200 metro karratuko lokal bat. Bale, estimatu zan prezio baten, eta udalak, eta gainera urton jasoko dau, edo bintze jasotzeko dau, eta hori konprometitu egingo da, gero Nafarroan egingo diren obretarako, jasoko dauz 500 eta 60.000
euro. Gehi, 200 metro karatuko lonja hori. Bale. Zein da gaur egun etxe bizitza horien presioa unitate horretan? Galdetu duzue? Hasi diez, salmentak edo mentzat, emoten dau, eta etxun dugun nahitik nahiko aurreratuta dagoz. Nik ez dut esango kopururik, baina desente handiagoa 560.000 euroakoak baino. Desente handiagoak. Orduen guk, garai hartan, eta geur berresten dugu, proposame bat egin gendun, hemen. Zuzkiderengatik jasotako dirua, etxe bizitza zuzkiduretan inbertitzea. Eta senduten horrela ikusi. Gure ustez, herriak eta herritarrak berriro galtzen irtetzen dira. Batez ere egoera saugarrinetan bizi direnak. Eta politika sozial bat egiteko beste aukera baten aurrean, udalak diruaren autua egin zuen. Eta gure estutan momentu honetan diru galera bat eukin dugu horretan ere. Ikusten dugu, zein dan zuen izaera. Eta hau beste adibidea besterik ez da. Eta gainera, diru hori galdu dugulako eta orentzen berrezten dugulako askoz ere onuragarriagoa dalako herriratzako etxibizitzak eurek jasotzea dirua baino. Lehenbe eseskua boskatu gendun eta gaurkoan ere eseskua boskatuko dugu bota dugun arrazoien gaitik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Hamargarren puntura joko dugu. Biribilgunearen Satian Carmen kalea urbanizatzeko obrei dagokien udal proiektua hasiera batean onartzea. Jasoniri emongo dotzet hitza, zezuek eskatu duzue. Hori, bilduk eskatu dauela, maikainan ustea puntu hau. Eskubidea doka eskatzeko, baina gure organikoaren arabera, 27. artikula esaten deu, gai buruzko ebazpena atzeratu ahal izango da edozein zinegotxik, edo talde batek, eskatuz gero. Bertan, dauden gehiengo zenplearekin udalbatzak premiazkotzat jotako gaiak ez badira. Orduan, udalbatzak onartzen badeu premiazkoa dela gai hau tratatuko da pleno honetan, eta eseskoa esaten badeu, maikainan geratzen da. Ulertzen duzue, bai, izango litzateke premiazko asuntoa dela, eta gaurko saioan tratatuko dela, ezetza, ez bada premiazkoa ikusten, geratuko litzateke beste zera, saio batetako, bale? Eta premiazkotasun hori justifikatu beharko da? Suposatzen dut, ez? Erabili beharko, argumentatu beharko da zergatik deritzien, bai ez? Barkatu, bintzat arrazoiak edo zergaitia aukera dekogu esateko? Bai. Aber, EH Bilduk, Carmen kaleko urbanizazio obrei dagokion proiektuaren hasierako onarpenen atzerapena eskatzea erabaki dugu eta holan eskatu dugu. Bertan, arrazoiak, espediente jasota dagoen zan informea danak gazteleraz dagoz, eta euskeraz ez dugu espediente benetan gitxi ikusi, edo ia esebez, eta guretzako oso garrantzitsua da aztertzeko peatonalizazioa eta horren ondorioak dala, trafiko fluxuaren ikerketak ez da geri, eta ez dugu jaso, eta uste dugu oso garrantzitsua dala proiektuari begira. Guzti hau detenimentuz aztertu beharra dagoela deritzogu, eragile herritarrekin bilduz. Beraz, esan bezala, helburu honekin hasierako onarpena atzeratzea eta ondorio sudabatza honek gai horretatik atzeratzea eskatu egin dugu arrazoi hauegaitik. Anart? Bueno, egunon barriro. Ez dugu ikusten arrazoirik hau atzeratzeko. Eta
eta klaru dekogu, informe guztiak, o proiektu honek informe guztiak dekoz. Erderaz dauz, bai, erderaz dauz, baina egon aldiez erderaz. Gero, estudio de trafiko badeko, eta aztertu genduan azkeneko komisioan. Ez dozu hartu nino? Gaur bertan hartuko zue. Baina aztertu, azkeneko... Itxan, lasai. Azkeneko komisioan ikusi zen duen, eta dau. Eta ez da oin harin egindakoa. 2024koa da. Orduen, ez dugu ikusten arrazoirik hau atxeratzeko. Partizipazioa egon da, pilua egon da, bai. Egin genduen zeleetan saio bat, bebai QR-en bidez hartu dugu ez dakitzen bat aportazio, egon da. Eta onino egongo da el periodo de exposición pública. Orduen, onino partizipazioa, alegazioa sartu baldiez, orduen ez dugu ikusten arrazoirik. Hori da argudio. Bakarik esan, erantzun horrek gero urrengo puntuan botako dugu, ze badau, botako duzu urrengo zera. Bego? Gauzatxo bat, esan duzu espedientean informeak gazteleraz jaso daitezkela, horren ingunen arira, bai, dekozu euskara plan bat, onartuta, euskara plan bat onartuta. Euskara plan horretan jasotzen da informe guztiak, zuen konpromisoa, informe guzti horiek euskaraz jasotzeko. Orduan, esan jaso ditzakezuela gazteleraz, baina zaudete euskara plana betetzen. Orduan, zuen araudia propioa eta zuen konpromisoak ez baldin badituzue betetzen, hori, ni ez nazartuko dukeaina. Eskarrik asko. Amaikagarren puntura, hamargarrena biribilgunearen zatian, Carmen kalea urbanizatzeko obrei dagokien udal proiektua hasiera batean onartzea. Egunon barriro. Gai hau lurraldeko atxorden aztertu zan bebai, eta barriro EAJ eta PSeren botuekaz onartu zan. En este punto aprobaremos inicialmente el proyecto municipal correspondiente a las obras de urbanización de la calle Carmen, tramo Rotonda. Carmen kalea, udalerriko bizitzaren ardatz nagusitako bat da, eta lehen egunetik udal gobernu honek udalerriko erdigunea, espazio irisgarriagoa eta jasangarriagoa bihurtzeko konpromisoa betetzeko lan egin du, pertsonak eta herriko ingurunea lehen etxiz. Voy a empezar por hacer un pequeño resumen de los pasos dados hasta llegar al día de hoy. En mayo del 2024, se adjudica un estudio de tráfico a Ingartec para analizar las posibles afecciones de este proyecto y con el objetivo de realizar un mapa de aforos y modelización del tráfico del municipio de Morelleta Echano para analizar posibles alternativas de cambio de circulación en el entramado urbano. Estudio de tráfico que se entrega en el Ayuntamiento en octubre del 2024. Una vez conocidas las conclusiones de dicho estudio de tráfico, que por cierto, como he dicho antes, lo analizamos en la última Comisión de Territorio de la semana pasada, aunque no os haya llegado, antes os he dicho que ya os llegará hoy, bueno, lo teníais desde 2024 para pedirlo, pero bueno, en diciembre del 2024, adjudicamos la redacción del proyecto de urbanización del tramo de la calle Carmen, que hoy aprobaremos inicialmente. Diciembre del 2024, adjudicamos la adjudicación de la redacción del proyecto. Las obras del tramo de esta urbanización se ven necesarias, puesto que una vez ejecutados los trabajos de la calle Convenio y el eje San Pedro-San Miguel, se estima necesario acometer la reforma de la calle Carmen, con el objetivo de dar fluidez al tránsito peatonal entre Zelaieta Parkea, Herriko Plaza, el Calvario y el Carmelo Parkea. Se trata de peatonalizar todo el frente entre los soportales de la calle Carmen incluidos y la fachada del edificio donde está situada la Policía Municipal. Definir el diseño de las zonas verdes y su vegetación, analizar el posible nuevo emplazamiento de la escultura de Nagel y definir las geometrías de las aceras de las conexiones por ambos extremos, norte y sur, con Convenio y San Pedro-San Miguel.
Con este proyecto se define el nuevo espacio que surge de la peatonalización de la calle Carmen y de Gudari Calea, eliminando el tráfico transversal de la rotonda. Este espacio, situado en el centro de Amorebieta Echano, conectará peatonalmente el Parque Celayeta con la Plaza del Calvario, el Carmelo Parquea y la Rico Plaza, creando un itinerario verde dentro de la trama urbana. El ámbito es prácticamente llano y está delimitado por las fachadas de las edificaciones circundantes. La actuación pretende dar solución a diferentes aspectos, como son: 1. La falta de identidad. Actualmente es un cruce de vehículos que hace que el tránsito peatonal sea complejo y de forma compleja, al estar alejadas unas aceras de las otras. 2. Espacio de centralidad dentro de la ciudad. Actualmente es aprovechado para el uso de los vecinos. Únicamente es un espacio para vehículos. 3. Problemas en las redes de saneamiento. Actualmente la red es unitaria en todo el tramo que discurre por el ámbito. 4. Dar solución a los problemas que tenemos en los soportales de la calle Carmen, cambiando el suelo que actualmente tanto resbala cuando llueve, mejorando la iluminación, etc. En definitiva, renovando dichos soportales. Una vez detectados estos aspectos, con esta intervención se pretende la resolución de los servicios básicos propios para la reurbanización de la calle, principalmente la sustitución de la red de saneamiento unitaria y un tramo de la red de abastecimiento que discurre paralela al edificio de la plaza. Asimismo, se pretende que la nueva urbanización presente un carácter más naturalizado con la inclusión de amplias zonas verdes y pavimentos drenantes, adecuándose a las nuevas directrices de sostenibilidad planteadas en la Agenda Europea y en el nuevo Decreto de Estándares Urbanísticos, con lo que deberemos aumentar las zonas de sombra para mitigar el efecto isla de calor. Vero, ¿de cosa es? Se propone la reubicación de los aparcamientos reservados a la Policía Municipal actualmente situados en la propia calle Carmen, con el objetivo de fomentar un municipio más amable y sostenible y naturalizado que redundará en el beneficio de los ciudadanos de todas las edades. La solución propuesta en el proyecto redactado crea una nueva urbanización diseñada acorde a los requisitos planteados en el programa de necesidades. Se ha minimizado el tráfico de vehículos manteniéndose únicamente el eje San Miguel-San Pedro. La urbanización presenta unos parterres vegetados de grandes dimensiones que canalizan los tránsitos y flujos peatonales, permitiendo la activación del ámbito, haciendo que el parque se extienda por las calles adyacentes, eliminando la frontera del parque. Los nuevos parterres cuentan con bancos integrados, la superficie permeable de la ciudad se incrementa, favoreciendo el mantenimiento de acuíferos y minimizando los costes de saneamiento. La calle Carmen presenta actualmente una doble vía con dos sentidos. La eliminación del tráfico en el tramo de la Policía Municipal conllevará que la calle Carmen, entre el Convenio y la Ravide, sea de un solo carril, por lo que se habilitarán aparcamientos para la Policía Municipal hasta que se desarrolle en el futuro la modificación del resto de la calle Carmen. Se mantendrá el tráfico que discurre entre San Pedro y San Miguel y se dejará la escultura de Nagel en su lugar original dentro de una isleta de protección. También se renovarán las redes de saneamiento, iluminación y mobiliario del ámbito. El presupuesto de la obra ascendería a 1.200.000 euros aproximadamente y el plazo de ejecución serían 12 meses aproximadamente. Proiektu honen helburua argia da. Amorebieta Etxanoko bizilagunen bizi kalitatea hobetzea. Paseatzeko, sozializatzeko eta inguruneaz gozatzeko egokiagoa, seguruagoa eta atseginagoa izango den espazio bat sortuz. Herritarrak Amorebieta Etxanoko auzokideak udal politiken erdigunean jartzen duguz. Proiektu eraldatzaile honen berri eman dugu herriko etxebizitza guztietan. Eta horreri lotuta herritar guztiei Zelaieta zentroan antolatuko parte hartze saio batean, proiektu modu sakonagoan azaldu, zalantzak argitu eta ekarpenak jaso genituen. 75 pertsona baino gehiago hartu zuten parte saio horretan eta 15 pertsonak hitza hartu zuten. Horrez gain, lehen esan dudan moduan, sortutako QR-aren bidez eta emailez ere ekarpena jaso duguz. Puntu honetan, eskerrak emango nahiko nuke, ekarpenak eginda bien guztiei. Denon artean, Arkalas,
Amorebieta Etxano aurrera jarraitzea egiten dugulako. Egindako ekarpenak aztertu eta aldirenak gauzotuko dira. Aurreratu nahiko nuke ekarpen gehienak Karmen kaleko eta inguruko bizilagunei irrisgarritasuna bermatzea izan direla. Eta horrekin bat gatoz. Hori dela eta urbanizazioen lanetan irrisgarritasuna hobetzeko 3 gune barri egokitzeko konpromiso hartzen dugu. Bata, Konbenio kalearen inguruan, 2. Luis Orrengotxea kalearen hasieran eta 3. San Miguel kalean. Gaurko hasierako onarpenarekin beste urrats garrantzitsu bat ematen dugu Amorebieta Etxanoko erdigunea eraldatuko duen proiektuari. Proyecto transformador de Amorebieta Etxano. Carmen 2.0. Eskerrik asko. Eskeran hart. Alba? Egun ondan hori. Bueno, pues a ver si consigo explicarme. Hemos votado que no a la urgencia del punto porque entendemos que, pese a que es un planteamiento, un proyecto que hace el equipo de gobierno, no nos parece un proyecto prioritario al que se le tenga que dar salida ya de ya. Por eso hemos votado en contra. En cuanto al proyecto en sí, yo no pude estar en la última comisión porque estaba en el extranjero, pero sí en la anterior no se nos presentó el plan de tráfico, pero bueno, fue una técnica que nos dijo que el tráfico no afectaría en exceso a esta calle de aquí. De todas formas, no nos parece un proyecto prioritario. Tenemos todavía calles y carreteras que pasan por el pueblo, por la mitad del pueblo, en las que pasa un tráfico rodado muy pesado, con la consiguiente contaminación acústica y pues contaminación en general. Entonces, pues no sé, yo daría, si fuésemos nosotras quienes estuviésemos en el equipo de gobierno, pues este no sería un proyecto prioritario para nosotras. Por esta razón vamos a votar en contra. Gaizka? Bai, bueno. Ados albagaz, guretzat bez da lehentasunezko proiektu bat. Baina, lehenik eta behin argitzu nahi dugu, zornotza, oinezko entzat bizigarrego egitea duten egitasmoak, eta mugikortasun jasangarriago baten aldeko egitasmoak, beti bultzatzeko prest, defendatzeko prest, eta egitasmo horietan lan egiteko prest gauzela. Baina ez edozein presioetan eta beti ere egitasmo hauek behar bezala burutzen badira. Horrelako proiektu batek herrian eta herritarrengan duen eragina dimentsionatu behar da. Hau da, herrian, zuk aipatu zu moduan, eragin handia edukiko dau proiektu honek, herritarrengan bebai, batzuentzat hoberant, batzuk ikusiko dute onerako, beste batzuk ikusiko dute kalterako, baina dimentsioa handia da. Eta nik uste dut, dimentsio eta pisu horren araberako lanketa bat egitea ezinbestekoa dela. Eta lanketa horretarako berme batzuk egon behar dira. Lankidetza bermatzea, herritarrekiko benetako entzute eta parte hartze prozesu bat bermatzea, denborak errespetatzea, hizkuntza eskubideak bermatzea, eta abar. Eta horrelako lanketa batek, seguro, zalantza barik, gaur hemen bozkatzera ekarri duzuen proiektu hau, gaur egun daina baino, hobea izatea ekarriko luke. Baina bestelako itxura bat eman nahi bada ere, oraingoan ere, berme hauek ez dira betetzen. Eta egia esan da, jaz gaitu harritzen, sarrak berri edo betiko lepotik burua. Guk dugun udal gobernu baten kudeaketa eredutik, urrun zaudete hori agerikoa da. Baina zuek saldu edo proiektatu nahi duzuen eredu edo perspektiba horretai begiratuta ere, beste behin iruditzen zaigu zuen kudeaketa, ez dakit, lan modu suabe batean esaten da, ez dela egokia. Hau da, gauza bat saldu eta betikoa egiten jarraitzen duzue. Ez dakit zein interesei loturako presak sartu zaizkizuen bapatean proiektu hori abiadura hau emateko. Badakigu, 2008ko maiatzerako bai alabai bukatuta egon behar dela, baina badaukagu tartea honeta patxadaz egiteko. Eta korrika eta presaka, proiektu honen hasierako onarpenera ekarri gaituen gertaren kronologia edo valorazio txiki bat egitea gustatuko jakun, eta hor hito ezberdina markatuko dugu, ez? Lehenengoa maiatzen 6an izan zen, aste artea. Gure lanetik atera behar izan ginen, ohiko moduan batzordea ostiral batean egin beharrean, ez ohiko batzorde batera deitu gintuzuelako. Eskatu genizuen, gure lan antolatuta daukagulako ostiraletan batzorde eta osoko bilkuteretara etortzeko, ja posible zen, begirunez, ostiralera aldatzea. Ezen duten onartu.
Batzorde horretan, ahoz eta pantailan ikusi genuen proiektuari buruzko informazioa. Txostenik ez genuen ezer idatzirik jaso, azterketa bat egin alizateko. Ahoz eta pantaila batean. Hortik maiatzaren 13 pasatzen gara, hau da, astebete beranduago, jendaurreko informazio saio bat deitzen duzue. Kalkulo bizkor batean, nik 80 bat eukidot apuntatuta, 65 esan duzu, 75, gertu bilinaz orduan. Kalkulo bizkor batean, 80 bat pertsona urbildu zirela, 75 pertsona urbildu zirela. Horrelako saiotara urbiltzen den batazbestekoa kontutan hartuta, batazbestekotik gora, kopuru handia, eta kezka eta zalantza eta iradokizun askorekin. Eta honek berresten du lehen esan dudana. Proiektu honek hartzen duen dimentsioa, edo hartzen duen pisua. Eta bestelako trataera edo lanketa bat beharko lukeela. Bestalde, saioa berriz ere, lehengo lepotik burua, hemen ere bai, gaztelania hutsean burutzen da. Beste behin, Zornotzaron hizkuntza eskubideak urratzen dira. Beste behin, Euskaren sustapenerako ekintza planean eta udalaren erabilera planen jasotakoa ez da errespetatzen. Pentsatuko duzue, zeinen astuna diren hauek Euskararen gaiarekin, ezta? Aste honetan komunikabide espainiar batean entzuten nuen Eneko Andueza esaten, eske EH Bildu vaya caparrada que da en Euskadi con el tema del euskera, esaten zuen. Eta gero gaineratzen zuen, gainera, España es la mejor nación del mundo. Hori entzunda ez dakit Alicia lerrokatuta dagoen Enekorekin, baina ez dakit hori entzunda, zeuren aldetik Euskararen auzian, ezer gutxi espero dugu, baina zuen aldetik abertzaleak izan da? Ez alda abertzalatasunaren izaera zutabe bat Euskara. Informazioa saio honen planteamenduak ere, edo eszenifikazioak asko harritu gintuen. Eszenatokian, teknikariak bakarrik. Arduradun politikarikrik ez. Proiektuek, noski, erabaki eta ardura teknikoak dituzte, baina ekimena politikoa da. Eta erabaki eta arduradun politikoak ere bai dituzte. Baina jendaurrean teknikariak jartzen dituzue. Jendearen iritzien aurrean frontoil lana egiten. Teknikariak, berak ere bertan adirazu zuen momentu jakin baten, erabaki eta erantzun batzuk politikoa dira, baina ez da zen politikaririk egon arpegia emateko edo erantzunik emateko. Zanguratzu da, nola askotan kritiken aurrean, eta ariketa demagogiko bat eginez, udalangileen defentsan ateratzen zareten, baina kasu honetan beretan, babesa eskaini edo ondoan egon behar denean, ez haudeten egon behar den lekuan. Ez da duzuen ardura politikoak eskatzen duen mailan ere. Han bertan begia da, jende batek adierazi zuela eta eskertu egin zuela horrelako saio bat burutzea. Horre, pentsarazten gaitu, ze gutxi errotuta dagoen gure herrian parte hartzearen kultura. Zalako informazio sume bat informazio ematearena eta eskertu egiten dugu. Horretan behin ikusten du nahiko landeko gula eta jorretu beharko dugula. Baina alde berean, han giroan somatzen zen eta irtetzerakoan bebai, jendearen zentzazioa bestelako azala eta entzuten ziren komentarioak eta zentzazioa zen, hemen dana erabakita dago, eta hemen ez daukagu zer esanik eta hau dana lotuta dago. Tarte honetan, hirugarren hito moduan edo, tarte honetan gure etxeetan postal hau jasotzen dugu. Ainoaren izenean. Ainoa urten etxeri galdetu nion, baina esan zian bera esala izan, osak ez alterain izango da. Hemen, aipatzen duzu zein dan zure ametsa zein dan, baina hau ez da horretaz. Hau ez da zure ametsa zein dan, hau interes kolektiboa. Zure ametzen gainetik dago. Gero eskerrak hemen zure ametzari aportazioak egiteko tartetxo bat badekogun, eta gero QR-arekin ere bai, aukera moten den, ezta? Iradokizunak egiteko. Baina, zein da iradokizun hauek egiteko EPEA? Hemen, nik iradokizun bat egiten dut, QR-ean sartu naiz, eta ez dago identifikazio horik, ez da, Groenlandiako pertsona bat etorri alda, QR-arekin, eta bere iradokizuna egin. Ez dakit, ez dut zertan Zornotzarra izan behar iradokizunak egiteko. Ez dizu inongo, ez? Eta noiz bukatzen da EPEA, iradokizunak egiteko. Gaur hasierako ondarpen honekin, EPEA bukatzen da, anarzuk esan zenuen, ez, orain diba dago denbora. Ez dakit honek juridikoki ze balio hau izango duen gaurria hau onartzen dugunean, halako iradokizunak txertatzeko proiektuan, ez dakit, hori ikusi beharko genuke. Zenbat iradokizun
jaso dituzue. Ez dakigu, esan duzu, eta piku entzun dizut hor, 70. Bueno, zeintzuk dira? Segaitik espedientean ez dira txertatzen. Segaitik ez ditugu patxadaz aztertzen, zeintzu diren, eztabaidatzen dugun. Hori da aparentako parte hartze bat. Horrek bai, hobetuko lukela proiektu hau. Iradokusen jartzeko denbora emateak, hauek aztertzeak eta eztabaidatzeak. Hurrengo kapitulua, maiatzen 23 deiturako batzordea dugu. Bertan, hasierako onarpena bozkatu behar izan genuen. Eta behin goz, maiatzen 21, egun bilenago, proiektuari loturiko txostena helarazten zaigu. Baina, Anderka aipatu da moduan, dokumentazioen zati handi bat, gazteleraz, beste behin. Eta proiektu honen eraginak aztertzeko hain garrantzitsua iruditzen zaigun trafiko fluxuen azterketan txostena, gaur da eguna oraindik anartz ez dekogula. Eukiko dugu, baina ez dekogu. Orduen, ez dekogu hau bozkatzeko, aztertzeko baliabide nahikorik izan. 2024tik egongo da hor, nik etxean beba dute armarion patratu bat. Baina nik uste zuen behar izan dela eta informatzea, eta batzorde horretan egia da pantailan proiektatu zela, eta txosten hau, eta oso gainetik, oso modu zumean eta oso gainetik aipatu zen, eta besterik ez. Gustatuko litzaiuke txosten hau eukitzea, eskuetan eukitzea, eta aztertzea. Eta azkenengo ite moduan, gaurko ontze egin dugun bosketa, ez? Jardun politikoan ari garen hizkuntza eskubideen eta lana behar den moduan egin izateko informazio eskubidearen defentsan, proiektu honen atzera eskatu dugu, baina honen kontra ere, kontra egin duzue. Hasieran esan dugun bezala, EH Bilduk mugikortasun eredu jasangarri baten aldeko apustu irmoa egiten du. Baina argi dugu horri bide emateko proiektuak gutxieneko bermeak eskainiz eta ahalik eta partaidetza handienarekin burutu behar direla. Eta gardentasun eta benetako parte hartze ariketa batekin proiektu hau zornotza eta zornotzarontzat, gaur egun dana baino askoz ere hobea izango litzateke. Eta denona sentituko genuke dala eta ez Ainoaren ametsa. Esan bezala, korrik eta presaka eta gutxieneko bermeak emonez direnez, eseskoa bozkatuko diogu proiektu honi. Eskerrik asko, Gaizka. Nada, dos cositas. Que nosotros estamos a favor de la urbanización, está claro, porque, como bien ha dicho Anar, a las personas se las pone en el centro, que es lo que reclamamos siempre. Nos parece muy bien. Y otra cosa, respecto al euskera, ¿me puedes decir cuándo el Partido Socialista en Amorebieta ha votado algo en contra del euskera? Y tu argumentario es muy pobre y muy triste cuando tienes que nombrar a Eneko Andueza. Yo me imagino que vosotros tampoco estáis muy a favor de muchas declaraciones que hacen vuestros dirigentes. Vosotros me lo tenéis que escuchar a mí aquí, como decís muchas veces, que lo que cuenta es aquí, esto, nosotros, Amorebieta, ¿vale? Y yo creo que siempre he apoyado el euskera, siempre, y lo seguiré haciendo, ¿eh? ¿Vale? Eskerrik asko. Aurrekoan esan nizun moduan, Alicia, hemen etengabe gure hizkuntza eskubideak urratuak dira. Eta zure hizkuntza eskubideak urratua direnean, zuk ahotsa altzatzen duzu. Baina beste hon hizkuntza eskubideak urratua direnean, ez duzu ahotsik altzatzen. Eskerrik asko, Gaizka. Hamaikagarren puntura joko dugu. 2025ko 947 alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gaikuntzen 2025ko bigarren espedientea onartu zen. Miren, mesedez? Beti komentatu izan duten bezala, aurrekontuak biziak dira eta aldaketak egoten dira. Kasu honetan, aurrikusi gabeko Foru Aldundiko diru laguntza bat jaso da 9.000 eurokoa, herritarren partaidetzarako gaiekin erlazioa daukana, eta arkalaz, eta hori txertatu da dekretu honen bitartez aurrekontu aldaketa kreditu gaitzeagatik. Urrengo puntora joko dugu.
12. 2025ko 973 alkatearen dekretuaren eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gehigarrien 2025ko lehenengoko espedientea onartu zen. Miren, mesedez? Vale, hemen kontu hartzaileak egindako adostasun txostenak aztertu ostean, diruzaintzako gerakina erabiliaz gasto orokorretarako 1.107.000 euro txertatu dira 2024ko udal aurrekontuaren likidaziotik datorrena. Hori da, zerrendarekin. 13. 2025ko 1.141 alkateren dekretuaren eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gerakinak eranzteko 2025ko bigarren espedientea onartu zen. Miren, mesedez? Honetan ere, 32.000 euro erantzi dia diruzaintzako gerakinetikan. Bai. 2022 urteari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko erakundeen kontuen gaineko txostenaren fiskalizazioaren ondoria jakinaraztea. Miren. Vale, hemen urtero aurkezten dugu Tribunal Vasco de Cuentasek edo bidaltzen duen fiskalizazioari dagokion ondorio txostena. Kasunet, hori juten da beti kontuak itxi ondoren bidaltzen dira eta juten da azterketak egiten. Kasunetan da 2022ko urteari dagokiona behin betiko txostena. Txosten diagnostiko hau EAen zeuden 251 udal administrazioei eta udalaz gaindiko 47 erakundeei soilik dagokie eta hor leudeke mankomunitateak, kuadrillak, pertsoneriak eta dalakoak. Gure kasu konkretuan beti bezala eta meritorik kendu gabe betiko gaiari, akatsik egin ez duten 77 udalen artean gaude. Ez kontu orokorra onartzeko epeetan, ez da eduki formal edo eta kualitatiboan ere. Eta hori nabarmendu egin nahiko nuke, eta batzordean ikuste talde guztiok adierazi genula, baino ezinezkoa izango litzateken, udal teknikari guztiek egindako lan bikainagatik eta guztiok ere eskerrona eta zorionak trasladatu genizkien langile talde guztiari. Osoko bilkurari gastuen eta diru sarreren betearazpenaren berri ematea. Bai eta 2025ko lehenengo hiruhilekoari dagozkien diruzaintzaren mugimenduak eta egoera ere. Miren, Bai, hau 3 hilabetean behin bidaltzen dugu finantza eta aurrekontu informazioa eta beti bezala daude gastu eta sarreren aurrekontua gauzatzeari buruzko datuak, ekitaldi arrunteko, itxiteko eta ondorengo multzoei buruzkoak eta baitare diruzaintzako mugimendu eta egoerari buruzkoak ere. Osoko bilkurari kontu ematea, 2024ko laugarren hiruhileko berankortasun txostena eta ordaintzeko batez besteko epea. Miren, mesedez? Orain urrengo 2 puntuetan aurkeztu genitun bai 2024ko laugarren hiruhilekoari dagozkionak eta urrengokoan aurkeztuko ditut 2025ko lehenengo hiruhilekoari dagozkionak. Aurrekoa pixkat atzeratu egintzalako. Hemen ordaindutako fakturak eta momentuak aztertzen dira eta ondorio desberdinak aztertzen ditu diruzaintzako arduradunak. Nagusiki esango nuke aurretikan arrazoi desberdinengatikan egondako epeetan eta hobetu egindala egoera eta horrela modu azkarrean esateko, ordaintzeko aurreko urtean ordaintzeko batazbesteko epe globalarekin bat datorren epea 5,67 egunekoa izan zala 2024ko azkeneko hiruhilekoan. 17.
Bai, bueno, hemen komentatu, leheno esan deten bezala, ontan da 2025ko lehenengo hiruilekoa. Hemen bi gauza daude, azterketa egiten da berdin, eta bai kontan eduki behar da hemen, aldiaren amaieran ordaintzeko legozko epetik kanpo aurkitzen ziren fakturen 159 ziala 2024koak. Bale, hori normala da, ze urtea bukatuta, onartutako gastuen izapidetzea luzatu egiten da, eta ondorioz ordainketa luzatu egiten diralako, legez aplikatu behar dian prozedimentuak diralata. Eta garai honetako erakundearen ordaintzeko batazbesteko epe globalarekin bat datorrena da 23,48 egunekoa. 18. puntua. Osoko bilkurari maiatzaren 5-ko 2025/1057 alkatetza dekretuaren berri ematea, zeinen bidez, kirol zerbitzuetako abonuen prezio publikoak aplikatzeko irizpideak ezartzen diren. Bale, hau jada komentatu zen baita ere batzorde honetan, eta beste hiritartasuneko batzordean eta danok badakizuenez, Ganeko udako igerilekuak ekainaren 15-etik iraiaren 15-era ireki ordez, ekainaren 1-etik iraiaren 30 bitartean irekiko dira, eta orduan Ganeko instalazioak 4 hilabetez erabiliali izango dira, 3 hilabeteko zerbitzua eman beharrean. Beste moldaketa desberdinak gastuen aldetikan eta eginak zeuden, eta zerbitzua irekita mantentze aldera epe horietan, baino prezio publikoetan ere moldaketak egin behartzean, ze aurreikusia zegoena Ganeko kasurako, zian 3 hilabeteko abonuak. Eta egin dana da alkatearen interpretazioa egin, eta bi gauza, alde batetikan Ganeko kasuistikak 3 hilabeteko abonua mantendu, baina aukera baitare egon 4 hilabetekoa izatea, proportzionalki igoaz, eta baita ere epeak edo datak 4 hilabeteko abonuenak izan ordez iraietik aurrera eskatu alizatea bakarrik, urteko edozein momentuetan eskatu alizatea 4 hilabeteko epeaz. Hau da, ekainaren 15-ean eskatzen badet, ekainaren 15-etik urriaren 15 bitartean. Baina, aukera bi horiek eman alkatetza dekretu honen bitartez. Garrena ondokoaren berri eman, Amorebi eta Etxan udalaren indarkeria matxistaren biktimei arreta, laguntza eta reparazioa emateko 3. protokoloa. Jon, mesedez? Bai, egunon guztioi. Gaur 3. Amorebi eta Etxanoko udalaren indarkeria matxisten biktimei arreta, laguntza eta reparazioa emateko protokoloaren berri ematen dugu. Protokolo hau gure herrian indarkeria matxistari aurre egiteko instrumento garrantzitsua da, bortizkeria mota hau ekiditeko eta biktimei arreta eta laguntza emateko. Protokolo honen bitartez, gure gizartea paretzen duen gaitz honi aurre egiten parte hartzen duten eragile guztien arteko koordinazioa hobetu egingo da. Erakunde guztion artean indarkeria mota hau desagerrarazten lortzea lor dezagun. Batzordean informatu zen honen inguruan eta orain honen berri ematen dugu berriro. Eskerrik asko. Mila esker. 20. puntua. Ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2025ko 1103. alkatearen dekretua. Estar mez... Bai, egunon, ezkontza bi daukagu zengoan, eta lehenengoa Jon Artabe Irusta zinegotzearen esku ustea, Lander Arteaga Lazkano eta Iraidegi Artastobi eta Jaunandaren arteko eskontza 2025ko maiatzaren 16an ordu 1:30. Eta, hiru, bai, Miguel Ángel Carazorruiz eta Claudia Cecilia Delgado Camacho Jaunandaren eskontza maiatzaren 16an ordu 2:00 gutxitan. Eta Ander Uriarte Pujana zinegotzearen esku ustea, Joseba Goikuria Belamendia eta Nerea Irakuliz Bilbao Jaunanderen arteko eskontza maiatzaren 17an eguerdiko 12:00. 21. puntua, alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Estar mesedez?
Bai, 2025ko apirilaren 30-etik 2025ko maiatzaren 23-ra hartutako erabakiak honek izan dira. Lehenengo biltegiko arduraduenaren plaza lehiaketa oposizio irekiaren bidez betetzeko oinarri orokorrak aldatzea. 2. Etxanoko landaguneko 128. Lurzatian familia bakarreko etxe bizitza bat eraikitzeko obra lizentzia. 3. SZRVL 2an Betarraganen egingo diren 18 etxe bizitza garaje eta trasteleku eraikitzeko obretan dorre garabi bat jartzeko obra lizentzia. 4. Onartu Nafarroa eguneko zentroko beko solairuaren barnealdea berrizteko udal proiektua. 5. Lehenengo aldiz luzatu eta aldatu Amorebieta Etxanoko udal kirol instalazioa garbitzeko eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua. 6. Esleitu Amorebieta Etxanoko Betarragane sektoreko SZDO lursatia urbanizatzeko obren kontratua. 7. Onartu Nafarroa eguneko zentroko beko solairua barrualdea eraberritzeko obretarako kontratazio espedientea. 8. Lehenengo okupatzeko lizentzia Dudagoitiko landaguneko 23. partzean eraikitako familia bakarreko etxe bizitza. 9. Obra lizentzia Sabino Arana kaleko 32. zenbakian lehen Martija etxea 10 etxe bizitza eta garaje eraikitzeko. Eta 10. Esleitu udalekoak antolatu eta garatzeko diseinu eta animazio sozioedukatiboa prestatzeko zerbitzuaren kontratua. Eskerrik asko. 22. puntua adierazpen instituzionala maiatzaren 17 LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna. Jon, mesedez? Bai, maiatzak 17 LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna izan zen, maiatzak 15 Gasteizko Parlamentuan, EAJak, PSEek, EH Bilduk eta Sumarrek aldarrikapen instituzional bat sinatu zuten. Gaur aldarrikapen hori irakurriko dugu udaletxeko talde guztien onespenarekin. EH Bilduko ordezkariak irakurriko dute euskeraz eta PSOEk erderaz. Egunon danori. Gaur, 35 urte bete dira, 1980ko maiatzaren 17an, Osasunaren Mundu Erakundeak homosexualitatea gaixotasun mentalen zerrendatik kendu zuenetik. Beranduegi bada ere, 2018an transexualitatea patologien zerrendatik ere kendu zuen. Azken urteotan, kezkandiz bizitzen ari gara, eskubideen aurkako mugimenduak defendatzen duten gorrotuaren diskurtsoa gobernu batzuek sustatzen dutela. LGTBI plus pertsonen aurkako legeak eta neurriak onartuz, eta aurreiritziak eta estigmak sustatuz. LGBTI plus pertsonen aurka ez ezik, giza eskubideen eta demokraziaren beraren aurka ere badua zaraguriek. Lesbiana, gay, bisexual, transexual eta intersexualen nazioarteko elkarteanen lau ofaz azken txosten globalaren arabera, nazio batuen erakundeko 62 estatuk sexu bereko pertsonen arteko sexu harremanak kriminalizatzen dituzten legeak mantentzen dituzte 2024an. Horrek esan nahi du munduaren iaeren baten norbera izateak espetxe zigorra, tortura edo heriotza ekar dezakela. Besteak beste, Saudi Arabian, Brunein, Iranen, Mauritanian, Nigerian, Ugandan eta Yemenen homosexualitatea heriotza zigorrarekin zigortuta dago oraindik ere. Lege horiek bizitza suntzitzeaz gain gorroto krimenekiko zigorgabetasun giroa elikatzen dute. Azken hamarkadetan ikusi dugu herrialde batzuek urratsak eman dituztela LGBTI plus eskubideak aitortzeko. Hala ere, Errusia, Bielorrusia edo Estatu Batuak kontrako noranzkoan joan dira. Azken herrialde horietan, 20 estatu baino gehiagok sustatu dituzte transei osasunerako sarbidea murrezten dieten arauak. Eskoletan, sexu orientazioari buruz eztabaidatzea debekatzen dutenak, edo eskola kiroletik kanpo uzten dituztenak adingabe transak. Atzera pauso horien helburua identitateak ezabatzea eta kolektiboaren ahots ahulenak isilaraztea da. Europar Batasunean eta gure inguruan ere zailtasunak izaten ari dira berdintasunean aurrera egiteko. Tratu berdintasunerako eta diskriminazio ezarako zuzentaraua duela gutxi kendu izanak erakusten duen bezala. Kajoi batean, 20 urte eman ondoren adostasun faltagatik. Beste adibide bat izan da 2019an Poloniako 100 udalerri baino gehiagok LGBTI dik gabeko eremu izendatu zutela beren burua, eta duela gutxi Erresuma Batuko Auzitegi Gorenaren epaia transpertsonen legeko nortasuna ukatzen duena. Bereziki, kezkagarria da Viktor Orbanek bultzatutako eta Hungariako parlamentuak onartutako legeak. Europako erakundei eta ordezkatzen dituen balio demokratikoei egiten dien erronkagatik. 2011an konstituzio aldatu zuen homosexualen arteko ezkontzak debekatzeko. Ondoren, bikote horiek adoptatzea debekatu zuen.
Eta duela gutxi parlamentuak zuzenketa bat onartu du praktikan Budapest Pridek bultzatzeko LGBTI+ arrotasunaren martza egitea debekatzen duena. Euskadin LGBTI+ eskubideen egoerak aurrerapen handia izan du azken hamarkadetan. Hala ere, egoera nabarmen hobetu daiteke. Zoritzarrez, azken asteotan, eraso LGTBI foboak ikusi ditugu gure kaleetan, baita ordezkari politikoen aurkakoak ere. Hala erakusten dute Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak egindako Euskadiko gorroto gertakarei buruzko txostenak, edo eraberean sareak eta berdindu LGBTI+ arreta zerbitzuak egindako txostenak. Non aipatzen den LGBTI+ pertsona jartzen dituztela diskriminazioagatik salaketa gehien. Horregatik, bidezko haserrea adierazteaz gain, Amorebita Etxanoko udalak LGTBI+ pertsonentzako harrera erakunde publikoa dela adierazi nahi du. LGBTIQ+ fobiarik gabeko eremuak izatea nahi eta deklaratzen dugu. Adierazpen hau egitateetara eramateko. Hungariako parlamentuak onartutako legea gaitzesten dugu, eta elkartasuna adierazten diegu herrialde horretako LGBTI+ pertsonei eta erakundei. Espainiako gobernuari eskatzen diogu ahalik eta neurri gehien har ditzala Europako erakundeetan Europar Batasun osoan giza eskubideak bermatzeko, bai eta tratu berdintasunari eta diskriminazioarik ezari buruzko zuzentarauen beharra defendatzeko ere. Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu LGBTI+ pertsonen errealitatea berdintasun politika publikoen agendan txertatzen jarrai dezala, tratu berdintasunaren eta diskriminazioaren aurkako borrokan legea formalizatuz. Bai eta genero identitateagatik ez diskriminatzeari eta transen eskubideak aitortzeari buruzko 4/2024 legea ahalik eta denbora laburrenean gara dezala. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu Eudelekin, Eusko Legebiltzarrarekin eta gizarte elkartekin batena lantalde bat sor dezala 2023ko maiatzaren 4ean eta 2025ko martxoaren 13ean Eusko Legebiltzarrean onartutako ekimenen arabera. Amorebita Etxanoko udala konpromiso hauek hartzen ditu. Adierazpen batekin elkartasuna adieraztea eta gure udalen aurrean gaitzespen kontzentrazio batera deitzea ezagutzen den edozein LGTBI fobia salaketaren aurrean elkarrekin lankidetzan. Bereziki, sentiberak izatea da gure udalerrian LGTBI+ kolektiboarekiko edozein gorroto diskurtsoren aurrean irmoki erreakzionatzea. LGBTI+ pertsonen eskubideak babestea, haien ikusgarritasuna, laneratzea eta hasi nahi dituzten trantsizio prozesuetako zailtasunei buruzko informazioa eta laguntza bultzatuaz. LGBTI+ politika integralak garatzea, LGBTI+ elkarteekin lankidetzan eta LGBTI+ pertsonen errealitateari buruzko sentsibilizazio kanpainak bultzatzea, batez ere maiatzaren 17an eta ekainaren 28an. Azkenik gure administrazioetako langile guztiak prestatzea eta sentsibilizatzea LGTBI+ kolektiboari aplikatzen dizkioten legeak behar bezala bete ditzaten. Eskerrik asko. Egunon, guztioi. Hoy se cumplen 35 años desde que el 17 de mayo de 1990 la Organización Mundial de la Salud eliminase la homosexualidad de su lista de enfermedades mentales. Un hito que, aunque demasiado tarde, continuó con la supresión también de la transexualidad de su lista de patologías en 2018. En los últimos años estamos viviendo con gran preocupación cómo el discurso del odio defendido por los movimientos antiderechos es promovido por algunos gobiernos a través de la aprobación de leyes y medidas en contra de las personas LGTBI+, y fomentando perjuicios y estigmas. Unas normas que no solo van contra las personas LGTBI+, sino que atentan contra los derechos humanos y contra la propia democracia. Según el último informe global Laus Anus de la Asociación Internacional de Lesbianas, Gays, Bisexuales, Transexuales e Intersexuales y LGA, 62 Estados miembros de la ONU mantienen leyes que criminalizan las relaciones sexuales entre personas del mismo sexo en 2024. Esto supone que, en casi una tercera parte del mundo, ser una o uno mismo puede conllevar pena de cárcel, tortura o incluso a la muerte. Es el caso de países como Arabia Saudí, Brunei, Irán, Mauritania, Nigeria, Uganda y Yemen, donde la homosexualidad sigue estando castigada con la pena de muerte. Estas leyes no solo destruyen vidas, sino que alimentan un clima de impunidad hacia los crímenes de odio.
En las últimas décadas hemos visto cómo ha habido países que han dado paso en el reconocimiento de derechos LGTBI+. Sin embargo, otros como Rusia, Bielorrusia o Estados Unidos han ido en sentido contrario. En este último país, más de 20 estados han impulsado normas que restringen el acceso a la salud a las personas trans, prohíben discutir sobre orientación sexual en las escuelas o excluyen a menores trans del deporte escolar. Estos retrocesos buscan borrar identidades y silenciar las voces más vulnerables del colectivo. En la Unión Europea y en nuestro entorno también se están viviendo dificultades para avanzar en la igualdad, como demuestra la retirada reciente de la Directiva de Igualdad de Trato y No Discriminación tras 20 años en el cajón por falta de consenso. Otra muestra fue que en el 2019 más de 100 municipios de Polonia se declararon zonas libres de LGTB y recientemente la sentencia del Tribunal Supremo del Reino Unido que niega la identidad legal de las personas trans. Especialmente preocupante por el desafío que supone a las instituciones europeas y a los valores democráticos que representa son las leyes impulsadas por Viktor Orbán y aprobadas por el Parlamento de Hungría. En 2011 modificó la Constitución para prohibir el matrimonio homosexual. Posteriormente prohibió la adopción por parte de estas parejas y recientemente el Parlamento ha aprobado una enmienda que prohíbe en la práctica la celebración de la Marcha del Orgullo LGTBI+, impulsada por Budapest Pride. En Euskadi, la situación de los derechos LGTBI+ ha sufrido un gran avance en las últimas décadas. Sin embargo, la situación es claramente mejorable. Desgraciadamente, en las últimas semanas hemos presenciado ataques LGTB-fóbicos en nuestras calles, incluso en contra de representantes políticos. Así lo muestran el informe de incidentes de odio de Euskadi elaborado por el Departamento de Seguridad del Gobierno vasco, o los informes realizados por la red Eraba Arean y el Servicio de Atención LGTBI+, Berdindu, donde las personas LGTBI+, son el segundo grupo que más denuncias realiza por discriminación. Por ello, más allá de las declaraciones de justa indignación, el Ayuntamiento de Amorebieta Etxano quiere afirmarse como institución pública de acogida para las personas LGTBI+. Queremos y declaramos ser zonas libres de LGTBIQ-fobia para llevar esta declaración a hechos. Mostramos nuestro rechazo a la ley aprobada por el Parlamento de Hungría y mostramos nuestra solidaridad con las personas y organizaciones LGTBI+ del país. Solicitamos al Gobierno español tomar todas las medidas posibles ante las instituciones europeas para garantizar los derechos humanos en toda la Unión Europea, así como a defender la necesidad de la Directiva de Igualdad de Trato y No Discriminación. Solicitamos al Gobierno vasco a que continúe incorporando la realidad de las personas LGTBI+ en la agenda de las políticas públicas de igualdad, formalizando la Ley de Igualdad de Trato y lucha contra la discriminación, así como el desarrollo en el menor tiempo posible de la Ley 4/2024 de no discriminación por motivos de identidad de género y de reconocimiento de los derechos de las personas trans. A su vez, instamos al Gobierno vasco a que, junto con Eudel, el Parlamento vasco y las asociaciones sociales, cree un equipo de trabajo en los términos de las iniciativas aprobadas en el Parlamento vasco el 4 de mayo del 2023 y el 13 de marzo del 2025. Desde el Ayuntamiento de Amorebieta Etxano nos comprometemos a solidarizarnos con una declaración y llamar a una concentración de repulsa ante nuestros ayuntamientos frente a cualquier denuncia de LGTBI+, fobia que se conozca en colaboración a las asociaciones. Ser especialmente sensibles y reaccionar firmemente ante cualquier muestra de discurso de odio hacia el colectivo LGTBI+ en nuestro municipio. Apoyar los derechos de las personas LGTBI+, impulsando su visibilidad, su inserción social y la información y apoyo ante las dificultades en los procesos de transición de quien quiera iniciarlos. Desarrollar políticas LGTBI+ integrales, en colaboración con las asociaciones LGTBI+, así como el impulso de campañas de sensibilización sobre la realidad de las personas LGTBI+, sobre todo en torno al 17 de mayo y 28 de junio. Formar y sensibilizar a todo el personal de nuestras administraciones en el adecuado cumplimiento de las leyes que aplican
al colectivo LGTBI+. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Eta azken puntura joko dugu, 23. eskariak eta galderak. Baten bateko badeko? Bat dago, beste bat zera, deialetik kanpo. Bale, parkatu. Kontratazio modifikazio bat da, ganeko piztinak martxan jartzeko, kontratua luzatu behar da, ekainaren batetik, irailaren 31 arte. Orduan, antza denez programa informatiko kakatz bat egonda, zebidalita zegoen batzorde informatibora, baina esan heldu eta esan sartu. Orduan, ekainaren bata domekan denez ja, lehenengo urgentzia poskatuko dugu, eta gero, ondo baditxo zue, kaietatuko dugu. Parkatu, jes. Baten batek azaldu nahi dugu edo zozer, edo bosketara pasatzen? Bueno, aldaketa da hori, mirenek esan da bena, ordutegia luzatzen da, ekainaren batean zabalduko da, irailaren 30 arte, horrek suposatzen dugu kontratuan ditzen dela 27.000 eta 50 eurotan, eta, sorosleak eta egon behar diezelako, eta bebaian ditzen da garbiketaren kontratue, bai piztinatatik eta bai eparen gelatatik, hori be kontratutik kanpo egoan, eta sartu dugu kontratuan. Hori da, bai. Ja, hori esan agartzen. Bai, gu alde boskatuko dugu, egin beharko gauza bat da, eta uste dut onuragarri edala herritarrentzat, ganeko piztinak batez ere gurako eguraldikin zabalik egotea. Eparen inguruen garbiketa noski baitare guztiz ados, baina hemen aprobetxatu behar dut, edo aprobetxatu gura dut, epa bizidaben egoera batez ere non ari diren klaseak emoten. Zone, badakizu, berez egoki espazio hori polikiroldegian aizialdirako toki basan, han egokitu inbehar izan da gela bi, non momentu honetan, zorionez, hainbet jente beteta dagoela. Ez dugu uste, lekurik egokiena danik horretarako, eta uste lanean jarri behar garela, barriro be gai honetan, alik eta leku egokien topatzeko horra joaten diren ikasle eta irakasle guztiei. Aprotxatu nahi dut hau, hori esateko, orduen lanen jarri beharko gara, alik eta harinen, ia posible edokera dagoen, gela hobeagoak eukiteko, eta benetan egoera duin baten klaseak jasotzea. Eta gero baita ere, hezkuntzari ezin da pertsona batek hartatu, etorri barri derinei eta hezkuntzak arazo dekienei, edo ja dagoeneko maila bat dekienei. Orduen, bi hezkuntz desberdinak batzen dire toki berean, eta horreri nahiko lan egiten dugu bertan dagoen irakasleak. Orduen, aprobetxatu hau, baita udalari dagokiona leku hobeago bat topatzeko, eta hezkuntzari esateko bitarte gehiago jartzeko leku horretan, beste barik. Aldeko boska botako dugu, Argitzearren eskumena Eusko Jaurlaritzarena da, hezkuntza sailarena, eta gure proposamena inoz ez da izen hori. Egokitu gainun leku hori, kiroldegian zuk esan duzun moduen, emakumeak aurreko ikasturtean, batez be emakumeak ziren ikasleak, eta eurek eskatu abien, alba gogoratuko dozu, Durungora joan barik eskolatik gertuen egotea. Eta horregaitik, egia da, ikasturte honetan handitu egin dela ikasle kopurua, eta eskatu dotzegula eta horretan gabiltzala, Eusko Jaurlaritzagaz, beste leku bat egokiagoa edo bilatzen. Baina eskarrik asko Ander. Bukatutzat emongo dugu gaurko plenoa.